Aupa, nire izena Zeila Nariñoa da, eta parte hartu nahi nuen lehiaketa honetan, beraz, azte dago. Larun batean Bukowskin liburua hartu dut, bere argitaletxea Elkar da, eta bere gilea Joran Duesa da. Ikusi alduzu hemen, beraz, Donostiako Blintz Institutoan hasiko da, hor ikasturte berri bat izaten dute, irailean, hemen tribu ezberdinak nahastuko dira, ala modernoak, frikiak, punkiak, hip-hoperoak eta partxe bakartiak. Liburuan azaltzen da gaiak gure adineko interesak iruditu alzaigu, ala nola amodioak, teknologiak, sexuak, drogak, adibidez, institutuan norbaitek kamera bat eskutatu du nesken aldagelako azken dutxan. Hirugarren pertsonalia txita dago, historioa oso interesgarria iruditu zait, beraz gonbenatzen dizuet, naiz eta 256 hitz izan, hitz ez, orrialdeak barkatu, erraz eta arin irakurtzen diren liburu horietakoa da. Honekin bukatu dut, espero gustokoa izatea eta hurrengora arte. Agur!